Hotza? Bai. Hola, como te llamo dilla, ¿eta hotza? Usukalde, hotza da. Hotza, baina polita. Biztakien, berke, bide dazkagun jatetxia zukaldian, ez ditu biztikan, hori da. Tambien gustorazko. Zugaitzak, eguraldi txarra, baina bueno, gu barruan, epelian. Azilanean da berotasunean sartu. Vale, venga, así. Vale, ba, zer ingo zu gaurko honetan? Hau, ingo dugu zagartarta bat. Zagartarta. Eh? Postria. Egon pixkat. Zan behar ditut osagaiak, zegin beren dut jo. Gurina, zagarra, kanela makila, laranja, limoia, orea, azukre beltza, azukre txuria, irina, arrautzak, esnia, eta rikar. Eta hau, zagarra eta granainakin egindako kuliza. Eta azteko prest. Bale, hasi ingo orduan. Bueno, kremiengo, lehengo eta behin, krema pastelega bat ingo. Bale, guk hitza betetzen dugu, zerratikan aurrenengo egunien egin ginen beste tarta bat, eta orduan egin ginen orea. Eta kasu honetan, egingo dugu krema. Hori da. Gaurrik ikusi nola egiten duen krema, eta erabili, zera, tartan hartan erabilitako krema pastelera. Hori da. Hori da. Kenduko zau azala honen. Azala, bai. Ez nire berotzen piniko, eh? Ez, porque lehen egon bide, hau kaneliaz batute, buket garnier bat egiteko. Bai. Zea, abek, zera perfumatzeko, ez da? Bai. Eskola, zuk esan zu eskola teknika eta txarra zinela, baina behak esan du nitza, buke garni da eskolan ikasten den, hitz bat, ez da? Eta zer nahi duen esan, eta nola dan, oantxe esplikatuko iso behak. Da, buke garriner bat da, azkanin, soka bateaz lotzi bat, bi, iru edo amarre elemento, ez? Hori da, suelto ipini behar, hori da. Bilduta. Eta kaso honetan bali jo du, pasteleriko gauzak nola egingo ditugun, kanela makila, laranja eta limoi azalakin. Gero barazkitan, erregozi behar danian zerbait barazkiekin da horrela, horri izaten diazkotan, espeziak eta erramua eta eskaia eta holakoak danak bilduta, eta gero nahi barin badak entzeko arraso. Bai, eta gero aparte, honek, justo honek, hau berrerabi eileike, ze oso saboreaz komoteta esnetan, eta gero berrerabiltzeko ez da inolako problemaik ez, oza, bigarren aldiz erabiltzen duguenin, sabore gehiago eukiko dau, lehengokun baino. Gero ja erabilileik ebeste pare bat bidara, ja irugarrenetik aurrera, baina egizean gozan, baina diro asko aurreratzi urtina maieran, baina ez da hori... Bota behar bineo zapore gutxi eman, ez da? Bai. Ipintze gatikan beti ipini daike, baina azken finean erabiltzen da zapori emateko. Hori da. Baina entzun dezue, iru inalditako horrela, lazai erabili. Bai, bueno, lotute da, barrura, eta ez ni. Zua martxean ipiniko dut? Bai. Litro erdi bat ipini dugu hemen? Litro erdi. Litro erdi. Horrek irakitzen dagoen bitxartin, engo dugu. Naztu, arrautz, iru arrautz oso? Ez. Arrautza bat eta bi gorringo. Ah, behira, arrautza bat eta bi gorringo. Gero botako diogu, 125 gramo azukrea. Txikondriak apuntatu. 125 gramo, litro erdi bat esnia, bi gorringo eta arrautzoso bat. Eta 125 gramo maizena. Honek egiten duena da, maizenakin irakitzen duenean, ja loditu egiten da. Bai. Irinarekin... Garbitu eskua. Irinarekin, enbiar dena da, irina egozi orduan. Hau asko sariñagoa da, ba... Ez nia, listo, egingo betena da, pixka bajo bakoan ipini, zera, pixka perfumatzeko hori da. Bai, honena izango zan, aurretik, egun bat aurretik egin deukitzi, eta kaneli... Egozita dutitzia. Bai, eta kaneli azeukitzi... Ja... Bira, bakoitza bere teknika daka, eta bitu, beste bateako. Bizperan ez nia egozi, oztutzen utzi, eta... Zera, izoz galdiuan utzi, eta listo. Eta gero, azkenen momentuan berriz irakin, egin behar da momentuan. Hori da. Bueno, hau ja listo da kau. Bai. Orduan nengo duena da,
hau kaneli kendu modu. Buke garni. Buke garni. Frantsesa izena. Bai. Hau, badakizue, beste pare bat inaldirako lasai. Azkenin influentzia asko dakau, ez? Frantsesanak. Sukaldari oso nahi izan dizelako. Bueno, hau enbidana da, urunaz ez horren beste, baina maizeniaz, hau botaten badaguna, ja maizeni gartzen da benin temperatura bat, hori egiten da. Lodiu. Loditu egiten da. Orduan, enbidana da, gitxike bota, bizkat, lehen bizkat. Hori du. Ez berotzi derrepente asko hau. Hori da, bai, bestelakio. Arrautza egiten da zertu, kojatu. Hori da. Arrautza baino gehiago maizena. Ah, maizena bai. Pelotitak ertentzen zaizko da. Bai. Gero iragazitik hain pasatzen dezuzuk? Ez. Ez. Ez, porque hola nik harin egiten mazu eta ondo egiten mazu. Bai, ondo egiten mazu. Ez da urteten grumoik. Fin-fina gelitzen da. Ez. Ah, bai, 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 arrazo esan. Aurreko egun batean esan zion Josebak berak egiten ditula etxean postre guztiak. Bai, bai, bai. Bertakoak. Denak. Elatuak ere bai o elatuak? Ez, elatuak ez. Baina postri, bera postri elemento principala bai. Bai. Hau, denbora guztin mobiu denagoan bide. Bai. Bezeni maizeni hori egiten dani, loditzen azten dani, bezeni grumuk urten goden. Bai. Denbora guztin mobiu den. Hau egiz esan da... 5 minutu egiten dan krema bat da. Maizeniaz, ba. Bai. Ja irakiten da benin, ja loditu egiten da, eta ez zauke... Behin ondo ikasi ezke olako krema bat egiten, bai. Zenbat joko ematen dugun, eh? Zenbat bai. Tartantzako balio duen, da bai, hori da. Ja, hau hazi de loditzen. Bai. Bueno, eta ondia, irakin da benin. Zutatik eta aurretik, nik egiten duten ara, kremosidari emoteko bizkat mantekillo eta. Urina. Bai. Zeba gurina. Eta bere berotasunak inurtutzen da, eta ez dira gelditzen pinportak eta horrela. Hori da, hori da. Garbi. Eta eroia, azkarengoko, ja, bizkat, gurine. Bai. Hori egiten danin, urtzen danin. Zuek lehioan, ikasketak euskeraz o erderaz, nola egiten? Nik erderaz inoan, ondala urte asko inoan. Ah, eta orduan etzen aukera euskeraz. Ez, hori da. Ni egon da handik bost urtera edo ipini bene. Eta gero hau. Hau gutxi gora bera, bakoitza beran guztua. Hau disolbio egiten da, hau beru da. Hortu baina, honek emoten daen. Bai, zoi goxua. Guk hori bandik ezin diogu transmititu ikusleai. Bota dia hona badak izue, da Rikar. Hau da, Marseille inguruko edari hori da, hori da. Kaso honetan guk pastelerian erabiliko da, baina aperitiboan ere, beraiek frantsesak asko hartzen duten aperitibo bada. Bale, hau listo da orduan. Ja, ostia berungo. Du kamarak ateatzen duen gure tekstura, eman dion tekstura, ez daka espinporta bat behar, Zuk krema honi puntu ondo hartuta da kasu, Asko indut eta. Asko, krema asko eta litro asko, ez da? Bai, grazizia jangoiko egin, Eta ia segi egiten duen asko egiten. Hori da, hori da. Badak iso non eta txaltxan, Eibarren. Aldala, ez eiti krema asko etxin eta etorti txaltxa bazkaltzea. Hori da. Bueno, honengo duena da, mazi ingo dugu. Bai. Ja, mazi egin behak hau, ongun. Irina hor dakazu, arrabola hemen. Moldia hemen txen, moldetxoa. Molde berezia, honek kasu ondan oso berrien hola dan, gurina eta ez erretzaio jarri behar. Bai, hori. Erozten danin ez egin ibir. Hori da, eta nola berri jakarri duen, ez dugu ipiniko. Ja, fakturi galtzezunin, ja, akabada. Hori da, hori da.
askotan gainolako kasu hauetan ipintzen danean gurina askotan baita ere jartzen zaio. Osea, irin pixkat, honelain bai, eta kendu ta holaxen ondo bai. Aidana ez pegatzeatikan. Bueno, gaur krema egin dugu eta orea ez dugu egin, baina hau badakizue, behin baino gehiotan egin izan dugu, pasta quebrada eta ditzen dana, bai. Ez? Ba, tartentzako erabiltzen dana. Gurin askoaz erabiltzen dugu, eta egukitzen dugu sabore, oso sabore ona. Lodi garri xebe bai, baina, bueno. Uh-huh. Postre bat, ez da bena loditzen, ez da postre bat, ez? Ez da. Gero egiltzea arte, behar? Hori bai. Hori da. Zue guri ikusi ondoren erten ibiltzea, eh? Bazkaldu, sofan iseri, guri ikusi, eta gero, orduan erten bueltatxo bat ematea. Ontxe sofan, deskantzatu, ikusi, ikasi, eta gero, listo, libre, bueltatxo bat emateko. Ikusi eta ikasi. Hori da. Eta egin. Ikusi, ikasi, eta gero egin. Euskat eskineak endu. Bai, ni garbituko, zu nahi izkatuta, ni li prest. Bueno, eta kremi, otzitu arte zain egon biharrenin, egin duguen ez ja... Oztu epeldu pixkat, ez da? Otza, bai, otza. Egin dedak hauen ez hor ja... Lendik egin dedak hauena, ba, ja, otza danez. Eta hau sartzen duzu labian krema eta zagarra eta guzti, bai. Osoikan. Bai. Vale. Bai. Bueno. Hau bezuritu engau, bitartin. Tramankulo honekin? Bai. Nik itzen dut zagarrerdi bateaz, nahiko izango dela. Zagarra, garaian, garaiko zagarra erabiltzen duzu, o gehien bat goldena gustatzen zazu? Ez, goldena, hau egiteko normalin goldena erabiltzen du, bai. Ze urte guztien egoten da, eta ez dago emoten ezalako problemaik. Uh-huh. Ez zanik, badaz batzu reine eta taulan, baina, bueno, zinmaz, guk hau erabiltzen du beti, uh-huh. Normalin. Ez dela, zagartarte izango da, hola, nik beti utzitzen dut olako leku txiki bat postria jateko, ez da? Zaiatzen naiz bainoken, ez? Eta, hola, askotan, ba, hemen zeskatuko ere dola, eta zagartarta leku askotan bilatzen da, ziaro, era desberdinetan egiten dituztenak izaten dira, gehien bat, baino gehienetan asmatzen dana. Bai. Bai, igual, beste gozo horra, bezera, gozo, gehiago gutxi urtatzen dazu, ez? Bai. Eta zenbat modu desberdinen egindakoak ikusten dian, eh? Bai, bai. Bai, nire etzako hola, fijuenetako bat izaten da, gehien bat, bai. Eskatzeko eta hola. Ja, kremi atrako hor egin dut dakauna. Egin dut dakaun krema. Hemen zuzenean egiteko, hemen txen krema dut. Hori da. Zer manga dotori agarri esun, eh? Fashion. Fashion. Bai. Fashion. Gero, zagarrak ibiliko. Batolan. Beste batolan. Hemendik, ez bat hemendik, gero ja hemendik, ustera be. Hore, zagartarta denez, zagartzatiak jarri mertesko, bat baino gehiago. Bueno, bai. Hori da, ondo bete. Ero hon, botako tzago. Azukre beltza. Txuk azukre beltze biltzeko itura da ezu, eh? Bai. Asko. Asko. Ez da gara. Bai, errezetak ikusi ditut eta bat baino gehiotan azukre beltza. Bai, eta kolori demoten da, bai, eta bai. Polite da. Bai, oso bolita. Bueno, ja, laban zartuko. Eta meniskinak eta horrela honela, eh? Ez, gero ja, hori, rebarbi ingotzau, ja... Oh, no. Ja, egin dira. Barura, egun dara erogoi gradutan dakat prest. Hori da. Beste, hogei bat, hogei hogeita bost minuto. Bale, ba, barura. Hau
itxura, primerako itxura. Baina, ona dan. Txerriztatu itentza. Hola, xa. Kontu ze berua dago. Zau. Gero haude, zagarraz eta granadinaz egiten duen... Kuliza. Kuliz bat. Egiten du, zagarra, azukriaz eta kaneliaz, eta granadina eta negozi. Uh-huh. Eta gero, ja, mundu guztik ezaren dau, frambuesa, ez da frambuesa, da, zagarra. Ma, ez ez zagarra da, ba, edo, bueno, claro. Egiten du, danotak hau gero etrukuk, ez da? Ba, ze kolore polita, eh? Bai. Oso, biztosu. Bai, bai, bai. Hau, makina, argazkietan ikusten dan marra dia, eta bera ze azkarre eta ze polita. Artu du horri pini, eta gero, zekin, brotxekin, zabaldu, eta biztu. Fashion, fashion. Eh? Oso, ondo, ba orain daztatu baino lehen, gure xefaren azken ukitu ezan, eta listo. Esnea irakin, kanela, laranja eta limoi azalaz, perfumatuaz. Arrautzak, maizena eta azukrea nahastu eta esnea gehitu. Gurina eta rikar likorea gehitu eta dena nahasi. Zagarra zuritu eta xerretan ebaki. Orea zabaldu, krema, zagarra eta azukre beltza ipini eta guztia labean sartu. Zagarra eta granadinakin egindako kulizarekin apaindu. Daztatu baino lehen, gogoratu guztioi iradokizun bat nahi izan ezko ipini txoriene abilduan eitebe.com. Han ipini zuena ezuena. Eh? Mejoratzeko aldea, lasai idatzi eta zoriondu nahi izan ezkore gubertan ongo geha. Eta orain daztatu baino lehen, esan fenomeno hau, nun dagoen, txaltxan, Eibarren, Joseba Bergara. Eta orain daztatu. Imagina bat zagar tarta borratutako naiz, baina hau benetan ona dudipen.